Egunon guztioi. Lehenik eta behin, etorri izana, ematen diguzuen babesa eta zuen konpromiso abertzalea eskertu nahi dizuet. Bihotzetik atera eta bihotzeraino iristen zaigun, Goda Euskadi eskatuta, oiloa laburbiltzen du zuen guztion konpromisoa. Ordezkatzen zituen zerrendaren burua izatea ohore da niretzat, eta zuen laguntzarekin merezi duzuen kategoria ematea espero dut. Ohorea da, baina baita ardura handia ere. Emaitza onak lotzeko ardura. Eta ez Eusko Alkartasunak emaitza onak behar dituelarko, gure herriak behar dituelako baizik. Euskadik, Euskal Herriak, polo soberanista eta progresista indartsua behar du Eusko Legebiltzarrean. Bizi ditugun garai zail hauetan, krisi ekonomikoa dela eta eraikuntza nazionala eta eraikuntza soziala bultzatu behar duen polo soberanista indartsua behar dugu. Espekulazioa eta iruzur fiskalari aurre egingo dion polo soberanista. Krisia gainditzeko eta lanpostua sortzeko lan egingo duen polo soberanista. Ongizate estatua indartu eta elkartasuna bultzatuko duen polo soberanista. Euskal osasun sistema publikoaren gainbeherari buelta emango dion polo soberanista. Iraungarritasuna hitz polita izateari utzi eta errealitatea bihurtu dadin ingurumen politikoaren lidergoa azpimarratuko duen polo soberanista. Euskal Herriko gehiengo sindikalarekin hitzarmen politikak berreskuratuko dituen polo soberanista. Eta polo soberanista eta progresista indartsu hori Eusko Alkartasunaren indarretik abiatuta baino ez da posible izango.